Miren eta Egoitz kolonbiarrak dira, aspaldian Euskal Herrian bizi, sortegirat itzultzeko dudan dira. Miren hasita, 3 abertso sortziko handia. Beti izan dut nere barruan, nere aberriaren suan, nere Bogota altua eta nere Medellin basua. Baina itzuli, alez itzuli, badut zalantza antzua. Hemengoa bezain luzea bada, hango bake prozesua. Antzekoa baina desberdina da, bietan dugun afera, bai batak eta besteak ere, mina baitute atera, maila jarritan, tan aukeratzen, ez dugu bide berbera, Euskal Herritik Kolonbiara, eta gerratik bakera. Kolonbiara joan nahi nuke baina, herri libre eta askera. Nik zalantza dut nere barruan, zu ziur zaude ostera. Joan nahi zinuke hemengo tiro, ta gerra hotsa anztera. Baina beldur naiz ez ote goazen, gerla batetik bestera. Gerra batean, usu zein errez, utzi daiteken gorputza, eta domaiaz ala gabiltza, hemen hilkutsaz hilkutsa. Zuk erabaki, nik ala egin dut, eta joanen naiz aruntza. Bakea igo beharko bada, behar du gure laguntza. Naiz da Santosek ukan dituen, bake nobelta ore. Egia zuzen aitortzea ere, ez ote ginuke hobe. Gerra izan da urtetan zehar, gerra izanen da gerore. Ta nahiago dut Kolonbiaren oroitzapen ona gorde. Oroitzapen bat bilakatzea, ez alda hori problema.
Iruditzen zait heldu zaigula, hau konpontzeko orena. Eta horretan jarriko dut nik, nire alegin gorena. Han eta hemen egin behar da, gure esku dagoena.